ez dut okatuko lagun batek klasikontzi deitzen dit izan ere. O klasikontzi, mari klasikontzi, ez dakit baina klasikontzi bai. Bai, eta horretatik hori, ba, historiak edo klasikoek edo balio ditzakete dauzkagun edo izan ditzakegun aurre juzku batzuk, ez honena garela, originalenak, bos hori, ba, gezurtatzeko, guaienak, kulenak, gezurtatzeko. Literatura eta musika klasikoaren zalea izateaz gain, bi poesia libururen egilea da Angel Erro ezizenez ezagutzen dugun 34 urteko burlatarra. Gauzak modan ze jartzen den eta zeinen azkar pasatzen dien modatik ez intrinsikoki edo berez balio ez dutelako. Baztertu behar direlako ja gauza zabal duegiak, ez dakit. Bai. Ba hori, azken oi hartzunaren atzetik ibiltze zoro horretan, ba zeure burua galtzea, ez? Pop. Pop. Pop art. Zun nahiko pop, zara, ez ere bai. Bai, bai, behar bada da bestia konpensatzeko nola bait, ez? Ze bestela, ez? Bestela, ez dakit, ba, mende zaldatu beharko nintzen edo apaitz hartu eta bi, eta pop ulertzen bada hori zentzu desmitifikatzailean, ez? Kultur jasoa desmitifikatzeko bidea bezala, ba bai. Gauza aitortze zinetan ematen dut eguneko parterik handiena. Egu dut, gehienetan ibiltzen naizela gauza geroratzen. Oso kontu euskalduna dena, bestetik, ez? Axularrek berak horri dedikatu baitzion liburu oso eta ez berezik ime bat. Eta, behar, eta gainera segurunik prioritatuta izango zuen gazte garaitik, baina hil aurreko urtera arte itxaron zuen. Ba, nien naiz idazle profesional bat. Bitxia izaten da olako hauzei erantzutea, ez? Ematen duelako zure bizitzaren zentroa dela literatura edo euskalgintza bera, eta gaina Iruñean bizi izan da, edo Iruñe herrian hobeto esan da. Bere ala kendu izakezu euskal aurrizkia zeure gainetik, ez? Eta jendartian izkutatu. Bai, oin ez dakit zerbait okurrente esan behar, konke periferia tasunari buruz, ez? Nafar, bazterretik gauzak, hobek ikusten dira da.